So, we are glad to join with you today in what will be and what already is. Pozik gaude zuekin gure esperientzia eman ematea daukagulako. Gure ustez elkarlana indarra da eta guk ere hori bultzatu nahi dugu. Eta gaur jasu berezi bati buruz hitz egingo dugu. Lanbideziketako zentroa dira, baina ez da aurkezpena bakarrik izango. Ospakizuna ere izango da, batasunaren aldeko ospakizuna eta kompromisoaren aldeko amabi liderren batasuna hitz egingo dizuegu eta komunitate batek zer nolako kompromisoa daukan. Gurekin... Bueno, esango dizugu zer egiten dugun eta nola egiten dugu kobe ekimenari buruz hitz egingo dut, hainbat agente daude, joek lehen Europar Batasunaz hitz egin du, ba, Europar batasuna agente gakoa da, eta segura osotasunua garrantzitsuena. Asko egiten du Europako batasunak, kobers deiturikoak sustatzeko, gomendio asko eman dituzte Europar batasunetik, New Skills Agenda daukate, kontseiluen gomendioarak, osnabrukeko adierazpena, lanbide ziketako bikaintasuneko zentroei eiburuz, bueno, hori dena bultzatzen ari da, eta Euroma, Europa mailan egiten da, milioi pila bat eman dituzte, lau mila eta zazpireun milioi inguru, eta beraz eskerren honekoa da. Hori, batetik beraz, Europako batasuna. Baina ez hori bakarrik, era berean, aitortu behar dugu, ekimen horrek arrakasta izateko, ezinbestekoa dela guk, proiektuen liderrek beste bazkide batzuk erakartzea plataforma indartzuak sortzeko. Hau da, interesatuak gon, konbentzitu egin behar ditu ikus dezaten, ezinbestekoa dela, hau aurrera eramatea. Eta hori egin beharko dugu baita finantziazio iturrie izten denean, ere? Eta orain txampon batekin egingo dizuete konparazioa, er? Txamponak bi aurpegi ditu, ezin bestekoa, ezin da, bi alderik ez dituen txampon bat izatea, ba, batzordean, Europan, bi aldeak dira, batera doaz eta bana ezinak. Eta guk helburu bakar bat dugu, denok onartzen duguna, une honetan amabi proiektu pilot, pilotu daude, bakoitzak bere zaugarriak ditu, batzuk sek sektore jakin batzuetakoak dira, ekonomiako arlo batzuetakoak, beste batzuk zeharkakoagoak dira, transversalagoak, baina aldeak egonik ere, guztiek badauzkate aman komunak diren kontuak. Zein da kontu aman komunetako bat? Ba, erantzukizunez aritzea. Denek daukate erantzukizunez. Eta beraz, kontestu honetan gure buruari galdera bat egin beharko genioke. Zer da hobea? Amabi proiektu izatea bakoitza bere aldetik, edo amabi proiektu izatea bakoitza bere aldetik, baina gainera lankidetzan ari direnak elkarrekin eraikitzeko. Zer da onena? Guk uste dugu elkarrekin indartsua garela eta horregatik ari gara komunitatean lan egiten. Gure iritzi hori da, uste dugu ikuspegi hori, enfoke hori onena dela. Ikusiko dugu denborak arrazoerik ematen digun edo ez, ez daukagu frogarik, baina bueno, oraingo datosen minutua hauetan zuei esango dizuegu zein den amabi proiektu horien orengo egoera. Zein diren haien erronkak, nola sortu, du, nola sortu ditugun amabi komunitate horiek, zer egiten ari garen orain eta zer daukagun pentsatuta etorkizunean egitea. Eta proiektuaren ikuspuntua erabiliko dugu horretarako hau da, gure aurkezpena, gure parte hartzea osagarria da. Joao ok esan du hori osatzera gatoz. Gutxanponaren beste arpegia gara, nola baita esatearen.